Aupadan hori, guitxita hemen kontrolien, geuri eta zeuena da irrati honetan. Bakizui elkarrizketatan, gauza honetan egunetan. Jaizetan postuten dozkuien hainbat elkarte, kide eta jentie inbiteten. Balorin imitzeko eurekitzen dauen lana, urtin zehar eta jaizetan geizen bat. Orduan gaur etordiez, txorna batzordeko kidiek, Ainoa Gainagangoiti eta Aitor Barbero Bilbao. Aupa, bikote. Aupa. Hola, Danori. Zelan? Ondo? Onde, hautsek, dana, gauza danak azken ikutuek emoten, ez da? Txondatik edo zer? Azken preparatibo, ja galindako zeta. Bai, ez da. Dago, Sicili portora jausteko prest. Oso ondo, bueno, eurek diez esan dute moduen txona batzordeko kide bi, eta apurtxu beti mingu balorien, bai itzen dagoen lana, bai urtin ziar, eta hautsa zaizetan. Orduen ia, bakitz zuek ez hauzila zikeratik, ze txona batzordik barudako hainbeste urte, hainbeste trajektori, ekarri zuie lez preparata apurtxu bet, galdetu zuie, azaldu apurtxu bet, zelan sortu zan txona batzordie, da, zein esan zan azikerako bultzadak eta zelan sortu zan gizen bat. Bermion betirik okinduz txosnak, horron zan urte bet, 2018 urtie, izan zana inflexio puntu bet edo aldaketa puntu bet. Ze ordura arte, txosnia ipintzen zauen elkarte eta eragile ezberdinetatik gehizenguek, esan zauen ez dauela prest segiteko hortik aurrera txosni ipintzen. Eta herrizen sortu zan keski edo izan zan zelan ez du okingo Bermion txosna bat, ez dauelako eragilerik. Orduen, herri mugimendotik hasitze eta beste eragile gogotsu egon dizen batzukaz, erabaki zen sortutie gaur egundakun txosna batzordia. Azkenien txosna batek bultzatuten dagoena ez da bakarrik parrandie, diez ekintzek, diez kulturie, kontzertukaz eta bestelakukaz. Orduen, beharrezkoa ikusi izan, segitie horregaz. Udal egitarau ondo dau, baina beste bat okitzeko herrizek herrizena dana. Hor aldaketi bebai egon zan, ordura arte, eragileek eurentzako edo hartzen zauen irabazizek, bai hau, herri mailetik hasi izan gauze bat zalez, erabaki izan estatutuetan ipintzia, irabazi guztizek izango dizela, urrengo urteko zaizek finantziateko. Gaur egun apurtzu eta aldatu de. Eta eragilean intzarra, ostabere, intzarra hartun dabi eragileek. Orduen, irabazi zen 150 zuten da, eragileentzako euren urteko gastueri eta aurre hitzeko, da beste 150 urrengo urteko zaizek antolaturteko. Orduan, hori, azkenien da irabazi gabeko batzorde bat edo. Ondo, da zelan due, holan struktura horregaz ondo due, funtzionaten dau. Bai, ze ikusten dabe herrialdetik implikazio gaiz hau dauela. Lehen bakarri izan taldetako jentie, eta orain kuadriek eure bakarrik, edo pertsonak eurek individualak animeten diez parte hartzera. Ez dako zuzetan izan bihar parte talde batekue. Eta ganera parte bazaran, ondino hobeto. Nik ez da itzuek ezetu bat zuien, nibek akordaten nahi penaz, helenoten zan dizen txondak, herriko puntu ezberdinetan. Akordaten zari hori? Nik ez hau ezetu dut igual frontoi parerau, gehiagoan. Bai, banan-banaka. Bai, danak bertan. Nik nauen aberoetan igual da, ez da itxu, 80 urtien edo zan azkanak, Bai, ezaten bate frantxunatzetan, beste, oso errepartit, herri zen hori zui ezetu, ez da? Niri komenta hostia, no quedo lan bai frantxunatzetako entzun dauk lindot, bai... Imitze zen dabin oso separata, herri zen hortik, gero imizien banan-banan, gune bardinen, da gero, orain akabadu karpa erraldoi eta politxorregaz, azkanien behor jente neiku batxinda, no? Azkanien gustora gauzu. Da, orton bebai ordaku gauze barri modure, bi karpa okin guzela. Bai, Eta txosni bebai handitzu dule. Horreitzik intzarra hartzien gauz gitzik. Ze politxo. Eurize dan egunetan danuk kafiteko edo. Bai, hamen okin zu, hendik abinola ez daiz, nahi akordatzen bai izan dau. Bermion eguzkizena izeurize, nahi akordaten entzungo zui elkarrizketan, bai, haulako lema bat indago oso politxe, azkanien,
kontuten gauz bermion gauzera eta eurizebe aldauela egin, orduen preparata gauz. Da, no gure egunaro kalien, así que... Egunaro kalien, hori da. Orduan, bale, Aitor, zeuaz guez, antolak eta funtzionamentu aldetik, zelan antolatxien sari barrutik proposamena jarduera aurrera eruteko? Bueno, hor lehen nahi noa komenta dauen moduen, talde da pertsona diferentik gauz bertan sartzen du, bale? Orduen, txos niri aurre itxeko, talde desberdinet dauz. Igual izan dan eta zena egorrako, dauz, bai dinamizazio talde bat, komunikazioa, azpiegitura, hornikuntza, dekorazio, da beste bidetik aztute otezenak. Da orduen horre danak, batuten gari ez asamblada irekizetan dauzenatan, eta gero, bakotxak euren azpitalde modure, esaten da moduen etxeko lanatakoz, ez? Bertan sarratu barik eratu dizen eginkizunek, euren azpitaldera eruten dabe, eta alegin zuten diez, aurrera tat. Asko errezati ez, beste batzuk igual gehiago kostako dabe, eskanen danatuz aurrera. Ondo koordin eta zauzie? Gitsi gora bera gero egiz esan, igual erantzukizun bete moten dabien ekintze batzuk edo gauze pare batzuk, danon hartin erabakitzen duz ez dago pertsona bat esaten da, nik hotelako nabitzen da ez. Hori nik ustot nahiko politxera zintxue dala ez. Bai, pakito hilzan. Danon hartin erabakitzen duz, da, edo idea barritzak proposatu den diez, adibidez ualzari zen talde batekue, eta beste talde bateri idea bat emon, zu individual modu ez, niri zueri lagundutuko aurriten daz, edo zentzu horretan dano kausa man komunien lanien. Horretzik ikitzen duzu horrek asambladak, ekainin azten dizena, bi astero izaten, horrek banaketak egitzeko, da gero jaizek urretu ala, astero batzin gara, erabakizek hartziko, esateko, ekintzek honek, ekintzek pentsada hori itxie egitara hau lantaldekuek, guztiro kausa doz, oser gehitzuko lekidu, kendu, da horretarako dauz horrek asamblada nagusizek. Eta horrek hori adrintzuteko, kuriosidade modun edo, dau lantalde espezifiko bat, dinamizazinoko lantaldi dana, dako zena eguneko puntuketa da purbet harintzuten dauzena, zostantzien horrek batxarrak iten dize ternuek eta horiek idin bide. Osango da lan bat, itxen dana urtin zehar, gero danok, zema zari, hantxek okurridu azte... Pertsona? A ber, jente asko dau gero sartu dauten basune txakurrek eta kontabre, ze uste otorretan asamblatan txakur asko behote, ongo dala. Lantzin behin baten bat urreratuten da horrek, ongi etorri zetia. Egu dut esan, eragileek gaur egun 6-5 gehi pertsona banakuek gara. Da gero batzarratan, batzin gara... Joketa mar pertsonen buru. Asko da nien. Ze zoritxarrez, batzar askotan, pertsona gitzi bertaratuten gara, da guztako lekidazku, jente gehiago animatie. Horrek erabakizek eta danon guztuk izateko eta aurrera eruteko. Galdetu dut, azkanien ekainetik iraira esango da behar izan handizenak, gero 50 pertsona inguru eta hainbat txakur, otie, Okintzuz batxarrak post da 6 pertsona gaz, Bai, horretzik. Horre pasaten direza askotan, Ez que esfortzu handize da, denpora asko dedike bitzazu da, azkenien, egin biden gauze bat agude zenoakin jaizek danatarik dako hienak eta danon guztukuek, orduen, gero erreza da, esatie, ez nun batxarratara, edin jo, eske harton ez da egon hau, edo jo, eske musiki ez da izelako izan da, ni meten duz horre pertsona danak, ez datxoienak horren beste guztazaizek, etorten, eta beren iritsi zen moten, danon guztura itzeko. Gero kejateko, lehela egon imizara. Bai. Oso, no? Ez da, gero bebai batzutan, dauz pertsona batzuk, ez dauzela urte zuen aktiboki lanien, bai pasiboki ez, igual batzuk bai lan nadako elakon edo kanpuen dauzelako, aldiz egon kanpuen, bai euren ideak, euren eginkizunek aportaten urrunetik edo distantzitik ez. Vale. Oso ondo, azkanien, ez hauzie funeralak organizeten, azkanien jaigiru, Vale, orduen motivazioan txingu, bikote, zeuen ustetan pertsonalki edo talde modure beba izelan ikusten zuie, zein da garrantzitsuena motivazio aldetik. Berak euretan jaizetan, hau keratutie taldiek, musikie edo beste inongo motivaziorik badako zuie. Motivazio ontzek esan duene da igual, no? Danotako motivazio bardine, da jaizek itxia. Zeuek, Ainoa eta Aitorrek. Zein da zuen motivazio pertsonala? Bardine ez dago izau? Niretzako urtero txosna bat otie, beran inguruko egin gizun denak. Zeu zer igual, ez da hitz,
Bueno, gure basun, ni adibidez nau dekorazio lan taldien. Hori guzamatu zan, ni adibidez dekorazio lan tanoten nintzen, eta nirentzako kristona zan, hori papelesko eta gauzek itxi ez da itxe. Bai, da gero azkenin bai, gai batako urtero aldatu itzen dana, mozorre eguneagaz bat dune, eta dekorazioa horregaz due. Orduen da beti, zelan egingu dekorazioa aldarrikapen bat okitzeko, eta politze dana, edo hori jokoren batakona aldarrikapena, hausnarketie, da holakukaz. Da alda konta, alzu esan edo... Aurtongo bai, zeia publiku da, hor dau, eta ordon da turismue, batezbe turismo masibue. Ze bermiok turismue bihar dan gauze bata, bai azken urtitan gauz ikustean masiboki datorrela jentie eta onurek baino kalte gehiago gauzela izaten. Bai horreitz eta bai, panelan esaldi bet, hausnarketara edo bidaltzen gaitzune. Eta zu, zelako turisti zara? Seku beturiste gara. Beti. Ni sentiten dut. Ni viajero nahi, ni turista nahi. Ganera, kamiseta bat erundot asko oingurtien, tourist go home. Zaskanien, benetan ez dakot bakazinorik, orin dela urte pilue, holan, 15 edo hilebeteku orduen itxenotena da, esan hori, viajeru nahiela, turistie. Bidai darize, bueno. Bai horra didez, hori daku aldarrikapena eta dauku hausnarketia. Osa, ez da dana keja eta keja. Igual emoten dau gaztiek beti gauzela kejaten. Ez. Da hausnarketia eta aurrera zelan. Nik uste adindanak itzen dizela keja. Gaztiek, igual arrazoi gitxiago gazeo gaz ez daitz. Bai, kejati ondo dau. Azkanien bide, ondo dau. Eta gero hainoak esan duen aldetik, motivazio aldetik, azkenien politxe da, zuk itzen zuen edo zuk parte hartun zuen sosetan, azkanin ikusten da, zenbladatan, ez dau gauze askorik, geure esku dau gauze asko, geure erramintxekaz, geure kontaktukaz elokizea da. Gero azkanin ikusten zu, egitarauen bermioko jaizo zuetan, zuk zeu parte izan zaren sosetan lagundu zule ez da, adibidez, dekorazioen be, zeure gauze tauz bertan. Desde logo politiko bilakatut esan bai, total, Ni petxat esango ez da zula gizo baitor. Ni pitu nau, segeizen bat gustaten daz, euskal musikie, edo reggaetoie gauez, bai, eski hori txosnan oinarri zen dago. Azkenien txosna bat, txosnalarizok ulertutan du euskera sustatzeko leko batetik, euskal kulturie aurretik dune eta olakuek. Da horbe bai, barne bat asko izan dugu, zelako musiki egon bide gauez adibidez. Ordutan dau banan dute edo... Eguneko eta gaueko musiki okitzen du. Osa, danataiku ez? Bai, da horton adibidez hortaku etzalak taldie be bai, euskera taldia, gazte euskal salien taldia, eta eurek eskatutzagun mesedez arduratuteko playlist gaz, musiki gaz. Azken urtietan be bai ikusi dudelakon erderazko edo gaztelerazko taldiek dakoiela indarra gau giruen, bai euskal musiki asko daku gau esentzun lehi dizenak. Ordoni aurton horreri be bai, emoten batzagun bueltie, eta reggaetoie bakun, bai euskeraz. Bai, sorte hon. Azkanien nik izagun nahi beruetan, hori, beti daulako nean, igual da un honor set liste egiten da, dator da, oren gimini hau, da gero bestie, haulako. Horre beuken juz, horre beuken juz. Hori da txondatako betiko rollu, Horbe bai, punto kurioso modun adibidez, intentaten du bai musikiadanak pasati filtro bat, filtro morea esangu. Azkenin letra asko ez datoz be bai feminismoaz bat, eta bai lantzen du bai hori, txosnak horretarako gune seguru bat edo gune bat da be bai. Oso potente da, toramen, txondako kidik, Bale, eta ondo dator, Osa, ni be bai bat dator esan zuien danagaz. Oso ondo, orduen erronkataren gu paso, zein esan da zuen txonda modure gauz zauzie, bai gudot, zeuen esperientzi pertsonale partekatuti orduen, bai txonda modure edo zeue pertsonalki, zein esan da txonda edo zeuen arteko erronkarik handizena honetan urtietan? Txosnan historizen, igual izango zen, txosna batzorde barri honen eraketia. Azkenin lehenengo urtean, 0 euroko presupuestu gaz antolatu ziren zaizek, hortik zen rekuperaten, eta orain bai okitzen du horre urrengo urterako babes bat edo, bai hori da. Bai, hazikeratan, esan egon. Bai, gehien bat hori zen zen.
gero pertsonare buruz bakotxak berenak dauz, ez? Bueno, niri askotan pasa da, Eta kizule etxera zuten. aparte hori, egual ditxarrak eta dauzeneko dinosu, honek karpik egazingo dago, ez? Edo euri pilo bat da, hemen jentik eskapengo dago, da gaurko egunek ez dago pariziozetarako, ez? Ba, bueno, gero azkanin eskertuten da jenti bertan geratutie eurize padan, gero orain bakizuek hauzen lekuen alkantarillo horrek edo ez da, tragaten urraskorik. Bai, urtik, daro tragabarik, no? Bai, posatxu okitzen du, bai. Orduen, ikusten zu jenti lagunduten bertan urea ataten eta hori da bertan geratuten dizeran, orduen hori azken finen ez da itxerronkan dibeta, zer egin zu, dauzen egualdi kasi eta ez tozko emongo honek onurelik. Azkari pentsalik, berbiotara lezi, itxasuntxi baten gauzela. Ez turteten portoti, bai, eurize datorri nien gauz danak. Ba, kontu zorion din eztu plantiei, adatoren urtien edo urrengutan. Bueno, gure basun erronki apurtxu bete handitxu. Vale, eta lorpen aldetik, bikote, ze uste zuie, zein izan dela zuen lorpen dizena, eta jamanta batera itxiku, hauri, danak bat itxie. Ze lorpen dako txonda batzorde honek, azkaningoko urtitan. Urtero txosni zabaldutia. Bai, Ze, adibidez, asikeratan bai egon zan hor, boom potente bat, da jente asko hurbilduten zan, lagunduten, eta bai hortik aurrera egin ala, ba, jente kantzaten du, erreten du, relebo generazionalak, tardaitzen da bai egaten, edo ez da gudun bestekue, ez dakigu ze pasatzen datzoien gazte dieri, bai, bueno, horredanak guduz anime bai, etortera, eta parte hartzea igual lotxia izaten da bai askotan, no? Orduen, edo... Ez da, bai, bueno, ameti hori da erronka bat, no? Zelan ekarri jentie txosnatara eitzeko urrengo urterako, oza, jente faltan ongara, inoizo data dugu, bai, ba, hori, ba, eske bitu, ja ez dinogu turnu ekitzeko, ze turnutarako, beti okindu zara zue bat ez begaueko turnutarako, no? Baina antolakuntzi, dana lan potentiena harin hau dagoena, ba, hor bai okindu zelan ekarri jenti edo zelan ez galdu horrekin jarrak. Bueno, azkanien, ez uie uste bebai dala izaera asunto bat, batzuk dauz hor lan horretan ba, gustora, igual itxasuz urte batzuk, eta gero ba, zeuke eskaparte ba, ez dator be, jente barrize. Osta bere txosnak so zegoen arte. Kontako ez da zuie zemat urtetan zauzien txona batzordien, ametik honi zematako zuie, gitxi gora bera? 30 inguru. 30 inguru? Engantxeta zauzie, ikusko zuie. A ber, bai, datozen pertsonak ez daukile zetan izen bihar gaztiek. Oso aldiz etorri edadeko jentie, ez dako zetan bermioko joaizetako partien lagundu, ze gero hortik kanpora bekomentaku, bai, gauze batzutaku ze atxetik, eta inguruen orduen, bai gaztiek, miek, nagozizek, pertsona helduepe bai, aldiz etorri. Horretan ez daku problemarik. Ni usan dut esan, ze igual, orain zarrak etorti diez, edo hori lan nahin jauirako naurretiz, bai, espada huien egin, bai, igual gatxau esaten da, orain hasti. Bai, igual norperan izaeran da, ba, disfrutetie jaizek, ba, bestera batera, ba, antolatuten da, engatxitzen dago, nik uste dut. Bai, azten zara da, gero... Bai, bale. Hemen ezin zapa. Beti hau azken urtie, venga, gero, da gero, hau segiten zu. Benetan, holan... Jente asko, bai, oza, zuek ez. Mazke pertsonalki da, entzuten duen inguruen, da gero betiko eta zar. Ba, penida ba, igual gero kanpora bazu zen biharrien, eta holan edo espako zun libre, eta horra gauze. Ez ka hori da, azkenien orain gauzen gehizen gue udien lanin gauz. Orduan ba, batzutan kostaitzen da hiegatik da, natara. Bai, bueno, baskerrik asko garrizega txikitzen zuen lan hori. Da, etorkizune begire, badaku zeuzer hor elkartien sorpresarik, edo bako zui helbururik hortik luzerako, edo epe ertainien? Bueno, ba hor, epe labur-laburrerako, ba, lehen komentatu, ez? Ba, hurrengo urtien, barriro txosnako kitxie. Bai, epe ertain luzerako, lehen komentatu moduen, danok ez duen txosnatik aparte, ba, beste gauze asko daku zingurun, ez? Azkanin, bera txosni ez da edateko da parranda noteko leku bet badana be bai, Bai, atxetik, ba, gauzetako, adibidez, ba, untxek dute partien, aldezarreko jaizetan alegin jugara apurret sustatuten, apurret injarra moten horreri, gero aratuztitan be alegin duten gara bai jateko eitzen, edo apurbet mugimendu hori emoten, gero dakuz be bai salidek zagarrotegizetara, gero oindala 2 urte hasi gara be bai umientzako tarte bat imintzen, bai, txosna txikitzu bet. Bai, oso politxo da hori. Ba, ez bakarrik, ba, jentik usteko, ez bakarrik gaztientzako da, ez, ba, bueno. Aurro jolasak, be bai. Oin umientzako, be bai. Kajan jolasak eta hori. Ba, eskala da txosnerua. Bai, hori guenan.
Bai, bueno, bai izan lehi, hori, Aitorrek esan dauen moduen, pasadan urtin bai hasi gara txosna txikigaz eta betiok induz gaztientzako edo esain gaztientzako ekintzek, bai, ez daipa, igual pentsabi hor dugu etorkizunera begire txosna senior edo alako oso zerritxi, ze ilusio pio bat ditzen dazku, ze txikitegun eta etorten dizeniko hirugarren adinekuek edo, bueno, pertsona nagusira hauek dain oso jo, ez gaitzu ikusten nolan, ezaziles horre parrandan dauz bakarri eta tal, ikusten du urbiltzu itzen dizela, gogaz dauzela ondo pasaten du eurekaz bai, eta adibidez, aurtondaku iraian sortzi zen mustxapelketie zeiretan. Eta hor, superpolitza izango zen adibidez, generazio ezberdinek batzi parejatan, eta hor ikustie dibertsitate bat adin tartitan. Da zeitzik ez, ametik aurrera, hori nagusira guentzat igual erakargarriz hauek aldizen izan ekintzek... Briska, igual. Bai, igual gehiz hau, bai. Zuk musera bakizuie? Bai. Da briskera? Bai, horreitzik. Hori da, aurrako zuiezu bize gaztiek eta... Joko barrizek ekarte badien, aurretara, partiz domino badan ben... Bitu horrei da, txubete mongo txutie. Zeben gela hon ginen San Roque organizeten hauen andrakaz, irurroke tamargaren urtetik, eta arek briskera giltzen diez. Orduen talatik bestau gure urten, orduan igual ekarten zuietxo nagunera briski gaz. Oso sarrimiku. Bai, oso ondo montata. Oso ondo, bikote, bueno, orain azkaningoko galderatara ingu, pertsonal hauek. Ainoagaz hasiko gara. Edo Aitorregaz. Aitorregaz hasiko gara. Hobeto. Bai, ze Ainoa oso habil ikusten dut, orduan Aitorrerik txatataka harinau. Aitor, zurentzako zer da zoriontasuna? Filosofiko paraten gara, Bai, azkaningoko kotan aritzen txagu, Zoriontasuna, ez da, egiz esan, niri zoriontasun gehien emoten duzten gauzeta, nik nire kabu zein dotezen gauzek errealidade bihurtuti edo aurrera urten da bien gauzek eitxien, ez? Zeure lorpenak aldazan orduen? Bai, adibidez, eta kasu honetan nik ikusten dut. Ez da modu handi baten edo masibo baten, bai, azkanien zu parte zaran leku batek aurrera urtetie, ez, azkenien postuitzen zaitu, gero atzetik bepillo bat gauze txarrak hartzuz, ez? Bai, bueno, azkenien orokorrien postasune bai lortu zaitu. Oso ondo. Da, Ainoa, zurentzako zer da zoriontasuna? Zer dan baino igual non topaten duen edo, da niretza zoriontasune dau eguneroko gauze txiki danatan, edo lagunek azauzeniko ondo pasaten, edo egun senti bat ikusten zuniko, usein batek zer dakartzuniko burora, naturan zauzenien, eguneroko gauzetaz disfruten den jakitzi da zoriontasunen ikusten. Orduan gauze txikizek eri atatia hor mamine, ez da? Bai. Bueno, ze politxo, eskerrik asko bikote horre gauze bizek gugaz partekatuti gaitxik. Bale, da orain akabateko, jazta galdera bat, itxenduna da zeuen gustoko kanta batek asan baitxu, orduan gaur bi etorza adielez, venga, harri horriar, irutiko oberenara. Bat, bi, iru. Ze izan dori. Bat? Bat eta bat. Hau luzerako zungo da, holan baku zen. Hiru bat? Bi, joe. Zeu, venga. Eskerrak libre nahiena. Bota, Aitor. Venga, Dire Streeten Walk of Life. Hori betxos natan entzungo, horton? Este ba? Niri gauze rarok eta gustatzen nazte, así que... Seguzu kanta remasterizaue edo... Originala. Vale. Originalan aldeku zara, ez da? Bai. Beti. Oso ondo. Bueno, menokin juz txonda batxoreko kidiek, Ainoa Gainagan goiti eta Aitor Barbero Bilbao. Eskerrik asko etortik gaitxik eta ondo pasabizok Andra Maizetan da zoriontsuek izan. Eskerrik asko zeberi. Ia ikusten bakarri zen bertan. Mesedez. Seguru. Gau ez gehien bat. Gauko katu nahi nita. Ia, kizu bada. Venga, ondi bili. Bai, arte.